Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Go! Bidaia mundiala. Go! Guztiari bai, noski. Go! Nire pisu berrian, lasai, lasai. Go! Kuadrilla, gaur parranda. Go! Kapritxo ederra. Go! Go! Badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur uztailak 5 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Sare Nafarroatik datorren Mikel Mundiñanorekin egongo gara. Sarek atzo uztailak 4 Iruñean zehar etxera kalejira antolatu zuen eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen ikus dezagun gure betiko edukia. Guazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1811 urtean, Venezuelak independentzia aldarrikatu zuen, baliatuz Espainia Frantziarekin gudan murgilduta zegoela. Urte batzuk geroago, 1847, Clara Zetkin jaio zen, emakumeen nazioarteko egunaren bultzatzaileen nagusietakoa, beste gauzen artean. Egun berean, baina 1924 urtean, San Franciscoko poliziak bi eragile hil zituen Amerikako Estatu Batuetan. Eta bukatzeko, 2015 urtean, Greziak erreferendum bidez erabaki zuen Europar Batasunaren eta NDF-ren murrizketa planak ez onartzea. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Gorenak kartzela zigorra 15 urtetik 14 urtera jaitsi dio Manadako kondenatu bati. Auzitegi Gorenak berretsi egin du Nafarroako Auzitegi Nagusiaren erabakia, Sanferminetatik 2 egunera. Egokia iruditzen bazaio bozari zigorra murriztea, bai bakarrik bai legea aplikatuz. Nafarroako gobernuak bere etxipena eta atxekabea agertu du epaiagatik. Argazki nagusian, hiru lagun ekipajea jeisten Maisonabe hotelaren ondoan. Titularrean, bisitariak lehorreratzen hasi dira Iruñean. Hori koloreko berrietan, alde batetik Nico Williamsen iragana taxoaren. Beste alde batetik, Osasunak proba medikoak hasi ditu. Eskuineko berrietan, batetik, etorkinen etorrera geldiarazteko armada erabiltzea proposatu du PPek. Bestetik, PSOE eta PP botere judizialaren kontseilu nagusiaren erreforma gaitzespenen artean aurrera atera da. Jarraian, Susundegi aztea eragingo lukeen Volvo bidezko proiektua etenda. Azkenik, Mikel Iribarren saritu du Foru Gobernuak. Diario de Navarraren titular nagusian, Erresuma Batuak ezkerrerako bira handia eta ondoratze konservadorea hartu ditu. Inkesten arabera, Keir Starmer laboristak gehiengo osoa du. Argazki nagusian, upel bat garraiatzen ari den Iruñeko banatzaile bat. Titularrean, banaketa azkarra. Sanferminak sektoreko urteko ekonomiaren 15% dira, taberna eta jatetxeentzat. Eskuineko berrietan, alde batetik, Volvok Susundegirekin austeak 181 milioiko kostua izango du. Beste alde batetik, PPek eta PSOek botere judizialaren erreformari bide eman diote gaitzespenen artean. Jarraian, itxasgarri ariak jarri dituzte Iruñeko pisuetan, lapurtzeko. Goiko berrietan, batetik Pablo Hermoso eta Roca Rey tuterako azokan. Bestetik, 54 urteko nafar bat pasabideetara itzuli da. Bukatzeko proba medikoak Osasuna berrirako. Gararen titular nagusian, AENek Loiuko gazte sahararra deportazioaren ataria utzi du. ACNURren irizpidearen aurka Espainiako Auzitegi Nazionalak ukatu egin zuen atzo Loiun duela 11 egunetik atxikia dagoen ekintzaile sahararren helegitea eta atzera bota zuen asilo eskaera. Tangerrera deportatu dezakete gaur.
Argazki nagusian, Keir Starmer bere emaztearekin dugu. Keir Starmer maize gris bat Downingeko 10erako. Erdiko berrietan, alde batetik Fronte Popular berria babestuko duela iragarri du Etxetgarai. Beste alde batetik, Ramon Solaren analisia dugu. Gorroto ezkutua, gorroto publikoa eta sailburu baten partzialtasuna izenburupean. Goiko berrian, salaketak beste preso baten heriotza salatu du Basaurin. Iritsi da atalean, alde batetik, Sanferminak. Urteko 9 egun handienak ate joka daude. Beste alde batetik, Lesaka ere bere txupinazoaren zain dago. Jarraian, Bilbao BBK Live dugu. Arcade Fire, Massive Attack eta The Prodigy ondo ornitutako kartel batean. Beheko berrian, foru klausulen aurkako ekintza kolektiboak bermatu ditu Europak. Berriaren argazki nagusian, Saharar komunitateak elkarretaratzea egin zuen atzo Bilboko Plaza Eliptikoan, Josef ekintzailearen alde. Titularrean, gaur deportatuko dute Loiuko aeroportuan atxikia izan duten ekintzaile Sahararra. Auzitegi nazionalak ez ditu onartu kanporatzea eragozteko neurriak. Goiko berrian, zapalduagoak bertxotan nola gorpuztu aztertu du Maider Arregik EHU-ren udako ikastaroetan. Beheko titularrean, ekonomia espero zen baino askoz gehiago aziko dela iragarri du Laboralkutxak. EAEN 2% aztea espero du eta Nafarroan 2,1%. Iaz 1,4%-ko azkundea zuen iragarria. Industria apal dabilen arren, zerbitzuen indarrak eragindu hobekuntza. Honen eskuineko berrietan, alde batetik, behin-behinekotasun tasa 25% gutxitu da bi urtean, baina antzeko prekaritatea bizi dute langileek. Beste alde batetik, Alberto Alonsok hartu du Gogora Institutuaren gidaritza, Aintzane Estenarroren ordez. Jarraien Robert Huberren hitzetan, Europako batasuna da klima ekintza honetan aurrera eramaten duena, eta ez tokiko gobernuak. Ondoren, nerabeak eragile. Eskoletako jarduna euskalduntzeko bidez aritu dira UEU-ren udako ikastaroetan. Amaitzeko, udako seriaren 4. atala, Drajaren hegalen atzean. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Mikel Iribarren polizia indarkeriaren biktima moduan aitortu du Nafarroako gobernuak. 1981an ke pote bat botat zion Espainiako polizia batek eta erredura larriak izan zituen, aurpegia betirako desitxuratuta geratu zitzaion. 2009 urtean, Giza Eskubideen Europako Epaitegiak Espainia zigortu zuen eraso honengatik. Foru exekutiboak orain ofizialgi biktima izaera aitortu dio. Eskuineko berrietan, alde batetik Espainiako poliziaren presio eta mehatxuak salatu ditu Sanduzelai Peñak. 2022 uztailaren 14an jasotakoaren arira Peñako bazkide guztien datuak exigitu dizkio Sanduzelaiko zuzendaritzari. Gertakarien parte hartu zuen Peñakidea dagoeneko identifikatuta zuten arren. 1.000.000 euroko isuna jartzeko mehatxua jaso zuten Sanduzelai Peñako zuzendaritzan. Beste alde batetik, zigaren figurazioa eta esentzia erakusketa ikusgai Lizarrako Gustavo de Maeztu museoan. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, giro eguzkitsua eta arratsaldean trumoi ekaitzerako joera. Zerua ia garbi egongo da goizean, naiz eta kostaldean goizean goiz behe odei batzuk agertu. Temperaturak 30 graduak gaindituko ditu barnealdeku leku askotan eta kostaldean 25-27 gradu inguruko balioak izango dira. Arratsaldean aldaketak izango dira. Bero odeiak ugarituko dira eta zaparrada trumoitsuak botako ditu. Txingorra ere egin dezake. Gainera, Kantauri isurialdean behodeiak ugaritu egingo dira azken orduetan. Ekialdeko haize suabea ibiliko da eta arratsaldean iparraldera joko du. Ekaitz guneetan, haize bolada gogorrak izan daitezke. Larunbatean giro goibela, freskoa eta hezea. Temperatura asko jaitsiko da, ia lurralde osoan 20 graduren bueltakoak izango dira balio altuenak.
Nafarroa hegoaldean soilik iritsiko dira 25 gradura. Eguraldi goibela nagusituko da, ipar partean euria edo zirimiria egingo du eta hegoaldeko zenbait lekuetan ere bai. Hala eta guztiz, zenbat eta hegoalderago eta orduan eta lehorrago eta eguzkitsuagoa izango da eguraldia. Ipar mendebaldeko haizea indartu egingo da eta ziertzoa bereziki zakar ibiliko da arratsaldean Nafarroa hegoaldean. Igandean argitzera egingo du orduek aurrera egin ahala. Goizaldean eta goizean goiz hodei asko agertuko dira. Goizean hodeiak gutxituz joango dira eta arratsaldean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Egunaren lehen partean baliteke kantauri isurialdean zirimiria egitea, batez ere goizaldean eta goizean goiz. Temperaturak apur bat gora egingo du. Iparraldeko eta ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Kaixo, lehen esan bezala, orain Mikel Mundiñanorekin egongo gara saren Nafarroatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, ongi, ongi San Marko. Bueno, atzo uztailak 4 kalejira egin zen duten Iruñeko kaletan zehar, ezta? Baina bueno, horrekin sartu baino lehen, goazen hitz egitera pixka bat sareri buruz. Zertarako sortu zen, noiz? Bueno, bai, ba, justoki ekainean bete zituen sare 10 urte. Nola baita ere sare herritar sare bat da, preso erbesteratuta deportatuen giza eskubideak urtetan gure herrian bizi izan dugun ba gatazkaren konponbide osoa eta nola baita ere bakea ditu aldarrikapen nagusi sarek eta esan bezala duela 10 urte sortu ginen eta egia da, ba bide honetan hasi ginenean ba esperantza genuela ba nolabait ere astera hasiko genuen abentura hori harren iraupena ba etzela 10 urte baino laburragoa. Osea, guste genuen laburragoa izango zela, bai, espero genuen etak nolabait ere bere jarduera armatuari usteko erabakiari beste batzuen urratsak erantzungo ziotela, bai aipatutako sufrimendutako konfrontazio urteak atzean usteko helburuarekin, baina bueno, begira, ez? 10 urte ondoren oraindik hemen gaude. Oraindik orain urtetako gatazkak utzitako hainbat ondorioek konpondu gabe jarraitzen dute eta sufrimendua eragiten jarraitzen dute, ez? Baina bueno, urrats garrantzitsuak emanda, 10 urte hauetan urrats garrantzitsuak eman dira eta nik uste dut hori ere bai balioan jarri behar dugula. Eta 10 urte hauetan sarek zer nolako bilakaera jasan du eta bueno, testu ingurua nola aldatu zioan da? Bueno, nik uste dut sareren bilakaera baino nik uste dut garrantzitsua dela 10 urte hauetan emaniko lehen aipatu dezala, ez? 10 urte hauetan emaniko urratsak balioan jartzea, ez? Nik uste dut egindako bidea balioan jarri behar dugula eta konponbide oso baterantz nolabait ere falta zaiguna nabarmendu behar dugula, ez? Bueno, esan dudala dudanagatik, ez? Urrats garrantzitsuak emanda gaude hemen eta hemen gaude, urrats garrantzitsuak emanda, gainera ez duguna da ahaztu behar, ez oso aspaldi gainera, ez? Euskal presoen bakartzeko ziegak ez zira salbuespena, araua baizik, ez dugu ahaztu behar ere ez senitartekoek eta lagunek 100 kilometroko bidaiak egin behar zituztela ba preso bere preso etxekoa ikusteko eta ez dugu ahaztu behar ere ez ba preso horien zigorrak espetxetako lehen graduan betetzen zirela ia osori balditzarik gogorrenetan, ez? Egia da gaurko egoera oso desberdina dela duela 10 urtekoaren aldean, etapa bat nolabait ere bete dugula, bukaera puntu bat jarri diogula 34 urte luze iraun duen urrutze politikek eragindako eskubide urraketei, eta orain beste etapa batean gaude, ez? Motzagoa dela ziur gaude, eta oztopoak ere izango dituena, baina bueno, pres gaudenak ere bai aurre egiteko, ez? Azken batean, ez nahi genuen abia dan, baina nik uste dut bilakaera ona ematen ari dela azkeneko 10 urte hauetan, orain gainera, presoetako asko modu egokian ari dira nolabait bizitza sozialean integratzeko espetxe ibilbide hori egiten eta horretan ari dira gainera Euskal Herriko gizartearen gehiengoa alde dutela, ez? Eta bueno, egia da baita ere eta gero igual sakonduko dugu gehiago, baina egia da baita ere ba beste preso askok ordea oraindik an salbuespenezko neurrien eraginez baien etxerako bidea oztopatuta dutela. Eta nola da zuen lan egiteko modua? Bueno, alduguna eginez gure ardurarekin eta gure konpromisoarekin, ez? Nik uste dut eragile bat garela eta hortaz gure lana nolabait badela jendarteari begirakoa, ez? Bueno, zentzu horretan gainontzeko eragileekin egin beharreko harremanak ba guretzako klabeak dira eta hoiekin josi beharreko adostasunak nik uste dut gure jardunaren lehen lerroan edo daudela, gero
Eta gero nola ez, nik uste dut importantea dela baita ere, gurea dela gizarte zibil hori aktibatzeko zeregina, ez? Hortaz, bueno, esango nuke hiru zutabek edo marrazten dutela gure lan egiteko modua. Alde batetik eskubide urraketen salaketa egin eta konponbidearen aldeko mezua gizarteratzeko zereginan, hola baita esateko. Bigarrenik, eragile sozial, sindikal eta politikoekin josi beharreko harremanak, eta azkenik ba, kale mobilizazioa eta kale aktibazioa, ez? Eta gaurko testu inguruan, nola egiten duzue gazteak ba preso euskal presoen egoeraren inguruan kontzientziatzeko? Bueno, galdera ona da, ez? Azken batean, bueno, gogoratzen, bueno, denboran atzera eginda, ez? Eta erakundeak 2011an urtean amaitu zuen bere jarduna eta 2018an disolbatu zen, ez? Urte asko pasa dira ordutikan eta ematen du oraindik batzuentzako oraindik ba eta existitzen dela, ez? Ta gainera batzuk maltzurki erabiltzen dute hori gainera, ez? Bueno, zentzu horretan gaur egungo gazteek ez dute ezagutu, ba igual besteok, beste garai batzuetako ezagutu ditugun garai gogor horiek, ez? Baina ikusten dute, ikusten dut ikusten dutela, ikusten ari direla pixkanaka, pues konpondu gabeko zauriak daudela oraindik, ez? Eta bueno, preso erbesteratu eta deportatuen auzia konpondu gabe dagoela eta ez bakarrik hori, ez? Herri honetan egon diren sufrimendu guztien aitortza egin gabe dagoela oraindik, ez? Atera kontuak, ez, pixkat kontutan izateko zertaz ari gara, baina salbuespena indargabetzen ez baldin bada, 2061 garren urtean beteko luke bere zigorra azken euskal presoak, ez. Etak bere jarduna amaitu eta 50 urtera, ez. Eta nik uste dut hori ezin dugula gizarte bezala onartu, eta, bueno, bermeak jarri behar ditugula, datozen belaunaldi berriek izan dezaten guri gure aurrekoek utzi digutena, baino gizarte hobea, ez. Eta nik uste dut horregatik, ba, gazteak ere protagonismo berezi bat hartu dezaketela garai honetan, bai, haiek direlako azken batean etorkizuna eta haiek badutelako gaur egun ere zeresana honen inguruan. Eta horren inguruan ere galdetu nahi nizun, nola dago presoen egoera ba sakabanetetari eta bueno, kartzelako baldintzei dagokionez. Bueno, zorionez, sakabanak eta politikaria amaiera eman genion ia bi urte, bai? Gaur egun Euskal Herriko espetxetan daude euskal Barkatu. Gaur egun Euskal Herriko espetxetan daude euskal preso guztiak, Frantziako espetxetan dauden seiak enduta, bai, bueno, horiek ere bai eskaera egina dute Euskal Herritatzeko. Eta, bueno, guztira, 150 presoren bueltan, eta esan bezala, lehen goian aipatu dudan bezala, ba, kopuru garrantzitsu bat espetxe ibilbidea egiten ari da, hirugarren graduan edo eta baldintzapeko askatasunean, eta bestetik, ba, lehen aipatu dudan bezala ere bai, ba, beste kopuru bat etxerako ibilbide hori salbuespenaren eraginez, ba, blokeatuta dauka, ez? Eta, bueno, baldintzei dagokienez, nik uste dut ez dagoela esan beharrik, behin Euskal Herriko espetxetan egonda, ba, baldintzak ere hobetu direla orokorrean, ez? Eta, bueno, kontutan hartuta guztia gainera urte luzez egon direla etxetik urrunduak lehenengo graduan beti eta baldintzari gogorrenetan, ba, bueno, esan dezakegu baldintzak ere, ba, alde horretatik hobetu direla, ez? Eta urte hauetan zehar izan dituzten espetxe politikek nola eragin diete presoen, ba, zakit, psikologikoki presoi eta, bueno, hauen familiei? Bueno, espetxea da, ez? Eta nik behintzat ez dut espetxe eredu punitibista honetan edo gehiegi sinisten, ez? Uste dudalako, ba, bueno, azkenean eskubide, bueno, azkenean espetxe bat gizartearen islada izan beharko litzatekeela eta momentu honetan ba adierazten digu espetxeak ere nolako, bueno, pues nolako eredua dagoen eta azkenean hor erortzen denak zer nolako bidea daukan. Nik uste dut espetxea presoa bergizarteratzeko prestatua beharko lukeela eta ez pertsona txikitzeko, ez? Baina bueno, aipatu behar dugu baita ere gainera, osea, euskal presoen komunitatea nolabait ere adinean ere aurrera doala, bataz beste 20 urte daramatzatela ja espetxeko balditza gogorrenetan eta inbeste urterekin bizkar gainean, bai fisikoki eta bai psikologikoki ere bai izugarrizko eragina duela horrek, ez? Alde humano horretatik ere bai begiratuta, bai izugarria da hainbeste urte egotea balditzari gogorrenetan eutsiz nolabait ere espetxe barruan dauden balditza gogor horiei, ez? Eta, bueno, ze eskakizun izan dituzue saretik baldintza hauek hobetzeko? Eta ze erantzun jaso duzue Espainiako gobernutik?
Azkenean, bueno, guk ez dugu beste munduko ezer eskatzen, ez dugu impunitaterik eskatzen, ez dugu deus eskatzen, eskatzen dugun gauza bakarra da lege arruntak dioen bidetik, espetxe legedi arrunta aplikatzearekin nahikoa litzatekeela, nolabait ere momentu honetan euskal presoen auzia konpontzeko dagoen korapilo hori, ez? Salbuespena indargabetu behar da eta lege arrunta aplikatu behar dugu, ez? Zer da momentu honetan salbuespena? Pues, zehazki, 40 urterainoko bizi arteko zigorra albidetzen duen legea, eta bestetik, Frantziako espetxetan betetak urteak ez akumulatzearen salbuespena, ez? Azken batean uste dugu, borondate politikoa behar dela, auzi honi konponbidea emateko, eta gertatzen dena da, preso hauei dagozkien azken erabaki guztiak, Audientzia Nazionala bezalako salbuespenezko epaitegi batean emate direla, ez momentuz, eta nik uste dut hor ere badagoela gakoetako bat. Azkenean preso hoien bilakaera, etxera bidea gauzatu alizateko preso hoien bilakaera, Euskal Herriko espetxetan dauden tratamentu juntek daukatela nolabait ere jarraipen nagusia, eta ez 400 kilometrotara dagoen salbuespenezko epaitegi batean, ez. Eta gero, bueno, gero aipatu duzuna, ez, Espainiako gobernuak egiten digun edo erantzuten digun edo ez, bueno, gurea ez, gu nolabait ere, gu ez gara Espainiako gobernuarekin esertzen, ez, hori ez da gure esparrua, hori, bueno, politikarien kontua da, ez, gure zeregina aurretik esan bezala harremanen eta aktibazioen esparruan kokatzen da, ari dira urratsak ematen, eta esan bezala nik uste dut bagoa zela pixkanaka, baina, bueno, oraindik ere, kontutan hartu behar dugu, handia direla, atzera eramana gaituztenen inertziak, ez? Eta badaudelako oraindik sektore batzuk, azken batean konponbidea zapuztu nahi dutenak, eta herri honen etorkizunaren ateak nola baitere oraindik itxita mantendu nahi dituztenak, ez? Eta zer laguntza mota jaso duzu edo jasotzen ari zarete beste erakunde batzuetatik eta bueno, gizartetik orokorrean? Bueno, azkenean 10 urte hauetan gurekin batera egon diren eragile eta norbanakoek erakusten dute ez gaudela bakarrik, ez? Eta gizartearen gehiengo zabal batek bat egiten duela gure aldarrikapenekin, ez? Ikusi besterik ez dago urtero Bilboko kaleak nola betetzen diren eta azkenekoz ere bai, hori milaka eta milaka elkartu ginela nola baitere aldarrikapen horrekin, ez? Konponbidearen aldarrikapen hori, preso iheslari eta deportatuak etxeratzearen aldarrikapen hori. Behin presoak bakalean daudela, imaginatzen dut gizarteratze hori zaila izango dela, bueno, zaila izaten da kartzelan egoten den edonorrerako, baina igual preso politiko bat izan da, zailagoa dela. Hori nola kudeatzen duzu saretik? Bueno, hori berez ez da sareren egitekoa, badaude beste eragile batzuk hortan ari direnak, ez, harrera esaterako. Baina, bueno, nik uste dut ari direla pixkanaka, eta bueno, ari dira pixkanaka lan kontratuetan, lanean murgiltzen, lan ezberdinetan, eta pixkanaka bergizarteratzeko bide horretan, pues, ari dira hainbat eta hainbat esparru lantzen, esan bezala, hainbeste urte giltzapean emandako euskal herritarroiek, nolabait ere gizartearen aurrean berriz ere jartzeko, ez. Bueno, alde horretatik nik uste dut administrazioek hortan ere bai ahalegin berezia egin beharko luketela, ez bakarrik euskal presoekin, baizik eta oro har noski, espetxetik ateratzen diren guztiek behar dutelako nolabaiteko babesa gaur egungo gizartearen aurrean, ez. Eta bueno, esan bezala atzo etxera kalejira izan zenuten. Eta, bueno, zer moduz joan zen, non egin zen, kontatu iguzu pixka bat. Bueno, oso ondo esango nuke, ez, nik uste dut, bueno, momentua ere ala izaten da, urtero aukeratzen dugu pixkat San Fermin bezperako egun horiek, bazkenean, pues hori, ez, San Ferminekin batera mundua bukatzen delako, eta, bueno, azken batean ere bat uste dugu, festaren magian murgiltzeko gogoa badugu ere, ezin dugu laztu, aipatzen ari garen bezala oraindikan urtetako gatazkaren ondoren, oraindikan konpondu gabeko ondoriak ditugula, eta bueno, pues, kontestu horretan, eta este inguru horretan, ikusten dut gaur atzoko kalejirak hori zuela helburua, ez? Urtetako gatazkak utzitako ondorioen konponbide oso aldarrikatzea, eta herri honetan emandako sufrimendu guztien aitortza eginez, nolabait ere oraindik orain konpondu gabeko preso erbesteratu eta deportatuen auziari aterabidea emateko eskatuz. Ez hori zan pixkat helburua, eta bueno, aipatu bezala, leloa ere hola zen, ez? Uste dugulako etxera aldarrikapena izatetik, guztion lorpen izatera pasatu behar dela, azkenean aurrera pautsu bat, denok pozik sentiaraziko gaituena, eta norabide horretan,
ba, preso erbesteratu eta deportaturik gabeko Sanfermin batzuk baldarrikatu genituen atzo. Eta harreraren aldetik zer moduz? Oso ondo, osea, nik uste dute jendetza bildu ginela, eta ez bakarrik hori, ez? Kontutan hartuta ere bai atzo Iruña lehertzea jendez lepo zegoela, atzerritar asko ikusten zen, bueno, ja festa usainez zegoen Iruña eta asko ere bai, eta bueno, azken batean, ba oso, oso ondo joan zen horregatik azken batean, ez? Gure mobilizazioa jendetsua izan zelako, baina kanpoan zegoen jendeak ere jaso zuelako gure aldarrikapena, eh? Eta ez bakarrik hori, ez? Nik uste dut atzerritar askok ere ba atentzioa deitu zietela nolabait ere, ba mobilizazioak, ez? Zanpantzarrarekin egin zelako, elektrotxaranga batekin egin zelako, eta azkenean nahi genuen helburua lortu genuen, ez? Nolabait ere erdigunean San Ferminen bezpera horretan erdigunean jartzea preso erbesteratu eta deportatuen auzia. Eta etorkizunari begira nola ikusten duzu egoera? Bueno, ni itxaropentsua naiz. Itxaropentsua naiz, orain arte eman diren urratsek adierazten dutelako, ba bagoa zela pixkanaka, ez? Egia da eskatzen duena da baita ere, ba guztion ardura. Uste dugu hau ez dela batzuen arazoa bai bakarrik, uste dut honek elkarbizitzari era egiten diola eta elkarbizitza helburu baldin badaukagu, ba argi eta garbi konponbidean jarri bar ditugu oraindik orain sufrimendua eragiten ari diren auzi guzti horiek, ez? Hortaz nik uste dut beharrezkoa dela, behar bat dela herri honentzako, ba esan bezala, urtetako gatazkaren ondorioz oraindik zabali dauden zauri horiek ixtea, ez? Eta nik uste dut alde horretatik guztiak aterako garela irabazle eta horregatik guztion ardura dela hau konpontzea. Eta ja, bueno, azkeneko galdera, nola babes dezakete herritarrek, ba sarek babesten dituen helburuak? Bueno, atzo bezala eta hainbatetan egin den bezala, ba gurekin bat eginez eta kalera atereaz, ez? Nik uste dute erakutsi behar dugu euskal gizartearen gehiengo batek oraindik eskatzen duela konponbidea eta azkenean aurrean aipatu duan bezala, ba guztiok izan bar garenez irabazle hau konponbidean jarrita, ba guk uste dugu jendearen gehiengo batek bat egiten duela gure aldarrikapenekin, ez? Erakutsi izan dugun bezala, atzo Iruñako kaleetan edo erakutsi izan dugun bezala beste hainbat eta ekimenetan. Hortaz hori da bidea, ezberdinen arteko harremanak egitea, adostasunak lehenestea eta guztiok helburu daukagun ba bizikidetza hortarako bide horretan, ba guztiok gure ekarpena egitea, guztion ardurarekin eta hau konpontzeko ba nahiarekin. Bueno, Mikel, bai, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo dena ukitu dugun. Bai, nik uste baietz, eh? Bueno, hor, igual, deialdi berezi bat egin, ba, San Fermin egunetan, etxera eta konponbidearen aldarrikapen hori, ba, festa txoko guztietara eramateko gonbita egiten diogula, ba, Iruñara bertaratzen den, edo Iruña tar guzti hori aiz. Nik uste dute, badugula garaia, herri honetan bas presoiez lari eta deportaturi gabeko San Fermin batzuk ospatzeko. Aurtengoan ez da izango, ea urren urtean posible den. Bueno, Mikel Bazuri, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea no, behingoz sarek ba bere helburuak lortzen dituen. Dale, eskerrik asko zuei. Bueno, ondo segi, agor! Honaino gaurko saioa, urrengo bi asteetan kalean zehar egongo gara. Beraz, bertan ikusiko gara, jaiaz respetuz disfrutatu. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Go! Bidaia mundiala. Go! Guztiari bai noski. Go! Nire pisu berrian, lasai. Go! Kuadrilla, gaur parranda. Go! Kapritxo ederra. Go! Go! Badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat.